36 segundos. Bueno, eta ikusten duzuen modure, ja seniorrak martxan dakauz. Bermeo lehenengo kaletik, Izuntza bigarrenetik, Kaiku hirugarrenetik, Zierbena laugarrenetik eta Ondarru bosgarrenetik. Eta juvenil mailako txapelketan, Kaiku izan da txapeldun, eta Kaikun denbori 14 minutu, 33 segundu, 72%. Kaiku ha sido la vencedora en el Campeonato de Vizcaya de Juveniles con un tiempo de 14 minutos, 33 segundos, 62 centésimas. La segunda clasificada ha sido Portugalete con un tiempo de 14 minutos, 37 segundos, 89 centésimas. Portugalete izan da bigarren sailkatu 14 minutu, 37 segundu eta 89%. Deustu izan da hirugarren 14 minutu, 41 segundu eta 31%. El tiempo de Deustu, tercera clasificada, 14 minutos, 41 segundos, 31 centésimas. Bermeo laugarren 15 minutu, 0,3 segundu eta 94%. El tiempo de Bermeo, cuarta clasificada, 15 minutos, 3 segundos, 94 centésimas. Eta Raspas izan da bosgarren 15 minutu, 44 segundu eta 6%. Raspas ha sido la quinta clasificada con un tiempo de 15 minutos, 44 segundos y 6 centésimas. Beraz, askan txandi dakau ja jokun, eta lehen esan duen modure, hiru tandak amaitzu eta gero amintxe liorrin, izango da, sari banaketi eta sari banaketa hontan, lehen esan modure, Bizkaiko foru aldun bize, Ondarruko udala eta Bizkaiko arraun federakuntzi, izango diz, sari banaketa honetan parte hartuko da benak. Euran, laguntasun ipaik, esan izango posible txapelketa hau, eta gure eskarrik eroena bai. Eta on ureta begiratzen jarraitzuko, ia final honetan zein dan garaile, hau bautiak. Lehenengo ziagogako denbora eta gauz tiempos de esta primera ziagoga, Bermeo, 3:18, 3:18. Izuntza, 3:32, 3:32. Kaiku, 3:27, 3:27. Zierbena, 3:17, 3:17. Eta Ondarru, 3:22, 3:22.
Xutza! Venga! Venga, Koldo, venga, Koldo! ¡Hala, Garrido! Venga, Koldo, venga, Koldo! Venga, Osers, vamos! Vamos, vamos! Venga, Tara, Tara! Gutxitase, besoak luze esperoan zaude. Konta idazu dantza. Hitzik gabe esan. Ikusi dozuez ja, bigarren ziabogi hartzen, eta honek izan diz, temporak, tiempos de esta segunda ziaboga, Bermeo, 6:40, 6:40, Izuntza, 6:06, 7:06, Kaiku, 6:02, 7:02, Zierdena, 6:45, 6:45, eta Ondarru, 6:15, 6:55. Harri bat emango eskura, harri bat eskuetan mendeak sentitzeko, gorantza hasiko dugun bidea egiteko. Babea mamua bizala, osinik bultzeneko animalia itxua, bidai honetan hiotzen gidari zaitudana, eta zauri urtzen garen enean azaleratzen. Arroien azken artekartean utzi dazo zauri urtzen eta neizaten.
bigarren ziabogako denbora eta gauzak ez du lehenenguko posturako. Tiempos de esta tercera y última ciaboga, Bermeo, Amar, Ugeita Bat, 10-21. Izuntza, Amar, Berrogeita Amabost, 10-55. Kaiku, Amar, Berrogeita 6, 10-46. Zierbena, Amar, Ogeita Iru, 10-23. Ondarru, Amar, Berrogei, 10-40. Beraz, bigarren zabogontan, ikusten dugu gure lehenengoko postun lehiaketan Bermio eta Zierbena dargauz hor 2 segundu diferentzian Bermion alde. Eta gero hirugarren posturako Kaiku eta Ondarrun artin, Ondarru momentuz Ondarru 6 segundu aurretik, baina ikusten ber laugarren luze hontan gauzak zela joten dizen. Estu eta epailik zer esaten den zain egon bikogaz, baina epai ikusten dugu hirugarren postu Ondarrutarra tatozela Kaikun aurretik, txalo bero bat, haupa mutilak, haupa Ondarru, eta txalo bero bat bebai, Kaiku dator laugarren eta Izuntza bosgarren, txalo bero bat, haupa mutilak. Eta zain egon piko gazia, epailik ikusten gozuen modure zarreri oso estu izan da, eta zain egon piko gaz, decía que la llegada ha sido muy ajustada y tendremos que esperar el veredicto del jurado.